Nik orri txuri bat daukat nire eskuetan. Gaur, gure ikasleek beraien presentziarekin kolorez beteko dutenak. Egunez, koloretan ikusten dugu, eta txuri beltzean pentsatu. Gauez berriz, txuri beltzean ikusten dugu eta koloretan pentsatu. Liburu bat irakurriz, orriak pasatzea atsegin dugu. Batzutan, orri txuri horiek pasatzean, orri txuria aurkitzen dugunean kezkatu egiten gara. Orri txuri bat hutsik. Gure asteko egunak bezala. Batzutan dena ondo doa, eta bapatean ezustekoa. Garbitasunaren kolorea. Txuriz margotuko ditut nire harremanak. Uxu xuria, xuriarren, izadak, otoiegia, dio iparraldeko kanta batek. Uxu xuriak agertzen ditugun jakinduriak, nahiko genuke Eta elurra? Elurra baino txuriagorik? Eta elurra? Elurra ingo aldu urrengo neguan. Urrengo negua? Eta nola egongo gea irailan? Urrengo ikasturtean? Ariketa polita, gaurko. Deno daukagu kamiseta txuri bat itxian. Kamiseta txuri hori margotzen balin badugu kolore ezberdinez, nortasun ematen dugu kamiseta horri. Pentsatu, etxean dezuten kamiseta txuri bat, ze koloretaz edo zer margotuko nuke?